Hamarrak eta minutu bat, pronostikoak betez, Salaberriak eta Bikuñak 22 eta 19 irabazi diete Elordi eta Aldaberi Elgetan jokatutako B serieko San Fermin torneoko bigarren aurrekanporaketan. Bi bikotentzat lehendabiziko partida zen gaurkoa, Joseba Aldabek gainera orain arte bere profesional ibilbidean ez ditu partida asko jokatu txapelketa edo leia barrukoak, eta gaurkoa beretzat noski berezia zen, Nafarra izan da gainera abagune polita San Ferminetan lehiatzeko, baina ez du halakorik lortu aldiz Salaberria eta Bikuñarentzat sari bikaina, biak ala biak San Ferminetan behintzat bi partida jokatuko baitituzte. Partida oso berdinduta joan da oroar. Oroar, markagailuan sekulako berdintasuna izan da, ez du bikote bakar batek ere aldea lortzerik lortu, lehen etenaldira 12 eta 11 iritsi dira, ordura arte alderik handiena Salaberriak eta Bikuñak 8 eta 6koan lortu dute, eta orokorrean lehen partidan gertatu den bezala bigarren honetan ere atzelariak deseroso ikusi ditugu atzeko kuadroetan, baina baita ere lan ederra egiten, elkarri ozka egin nahian, ozka eginez, atzean pilota jartzen, ezker horman sartzen, eta aurrean bi aurrelariak lanerako ikusi ditugu batetik, Aitor Elordi erabakitasunez jokatzen, aurrean bizitasunarekin, Iker Salaberria ere, defentsan bi aurrelariak fin aritu dira, baina 12 eta 11 gorriak iritsi dira aurretik lehen etenaldi horretara, eta esango nuke bai Salaberriari eta baita Elordiri ere kostatu zaiela hainbatetan tantoa behar bada amaitzea, aurrean ongi mugitu dute pilota, elkarri mine egin diote, baina tantoa bukatzerako garaian hortxe eduki dute hanka zulorik handiena. Esango nuke gainera atzelariek oroar protagonismo handiagoa izan dutela lehenengo zati horretan, bai Bikuñak eta bai Aldabek lan bikaina egin dute, gainera biak airez eta baliabide handiak ikeragarriak dituzten pilotariak dira, eta hori nabaritu da lehenengo zati horretan. Bigarrenean ere ez dute alderik lortzerik izan, 13 eta 12 aurreratu dira gorriak, baina 18 eta 17. Horixe izan da bigarren zati horren emaitza bigarren etenaldi luzera heltzerako, eta horre Elordi eta Aldabe iritsi dira aurretik. Gainera pilotak pixkanaka bera egiten ari ziren, lau pilotarientzat ere partida gero eta exigentegoa ari zen izaten, eta pentsa zitekeen horixe zela behar bada, horixe zela aurrelariek baliatu zezaketen unea, baina asko zegoen jokoan, beste bi partida leian jokatzea zegoen jokoan, eta horretaz kontziente izan dira bai Salaberria eta baita Elordi ere, eta horregatik ez dute asko aurrera egin, eta bi atzelariak oroar esango nuke asko eman diote pilotari, baita ere asko galdu dute, pilota asko galdu dituzte garbiak, batez ere goiko koltsoira joan direnak, oroar Aldabe behar bada Bikuña baino berme handiagoa ematen duen atzelaria da, baina gaurkoan ere zenbait pilotak galdu ditu, hori edo hor ikusi da pilotaleku azkarra dela eta atzelarientzat ez dela bat ere erraza, eta 18 eta 17ko horretan 19 eta 17 ere joan dira, baina azken unean aurrelari bietako batek jokatu beharra zeukan, zirte dozart partida gehiago luzatu nahi espazen behintzat, zirte dozart jokatu beharra zeukan, eta hori Salaberria izan da. Salaberriak sekulako azken zatia egin du, maixutasunez jokatu du, eta asmatu egin du, arriskatu egin du, eta asmatu egin du gainera. Tanto guztiak ezker gantxoz errematearen bidez, 21 batera arte, benetan sekulako azken zatia egin du, beldurgarria Salaberriak, partida osoan asmatu ez dituen jokaldiak hortxe atera ditu, eta erabat jokoz kanpo utzi ditu gorriak, bera izan da arriskatu duena, eta berak lortu du partida aurrera ateratzea. Egia esan, aipatu dugu, ez du inork alde nabarmenik lortu, partida parean joan da, bi atzelariak berdintxu ikusten genituen, ez da bakar bat ere bera joan, nolabait esateko, bestea baino berago joan, biek ala biek jarraitu dute oroar aurrelariei eta pilotak kentzen, aurrelariek ere tentuz jokatzea erabaki dute, baina azken zatian aurrera pauso nabarmenena
eman duena Salaberria izan da, eta horrekin lortu dute garaipena urdinek, eta horregatik jokatuko dituzte beste 2 partida gehiago gutxienez, San Fermin torneoan Labriten, egia esan partida, ona ez du esango ez delako izan asko asmatu dutena aurrelariek, atzelariek ere gehitxo galdu dute behar bada, nahiz eta lan ederra egin duten, airez eta elkarri zailtasunak jarriz, baina oro har ez da partida ona izan, eta azken zatian, Salaberriak atera dio, nolabaiteko distira puntu hori edo, bikote urdinari gainera garaipena emateko, garaipen garrantzitsua, Aitor Elordirentzat eta Aldaberentzat kolpea, azkenean partida berdinduta joaten denean ondoren beste aldera joatea ez da inoren gustokoa izaten inondik inora ere, eta horixe gertatu zaie gaurkoan Elordi eta Aldaberi, eta lanean jarraitzea egokitzen zaie, Aitor Elordik eta Aldaben nik uste hala ere San Ferminetan aukeraren bat edo beste edukiko dutela partidaren batean, eta Salaberria eta Bikuña hortxo izango dira lehian, eta honen bestez erabaki da zeintzuk jokatuko duten, zein 6 bikote izango diren B-serieko torneo honetan lehian, nor baino nor gehiago, eta nork eramaten duen txapela hemen kirolunean dakizuen bezala jarraipen zabala egingo diogu txapelketa horri. Gogoratu beraz, Salaberriak eta Bikuñak 22, Elordik eta Aldabek 19, Elgetan Salaberria eta Bikuña San Ferminetako B-serieko torneoan izango dira.